Alkate jaunaren eskutik Garaikurra, txapeldunari dagokion txapela ere bai hortxe. 13 kilometroko gizonezkoen podiuma, Aimar Larrea, Matxin Odriozola eta Aner Arozena. Txalo bat! Koskarik gorenean Garaikurra. Eta txapeldunari da txapela Laboral Kutxoko Amaiaren eskutik hortxe emakumezkoen podium hori Maite Etxezarreta, Eider Zubeldia, Irune Lertxundi. Txalo bat! Zinegotziaren eskutik Garaikurra. Txapela buruan, 23 kilometroko Korosti Trail lasterketan gizonezkoen podiuma Ibai Urrutia, Xabier Lete eta Iman Olintza. Gorenera igota, Laboral Kutxako Maiderren eskutik Garaikurra. Eta txapeldunari dagokion txapela buruan, txapeldun Sara Ugarte, bigarren postu Peñagarikano, eta hirugarren Ainhoa Intxausti. Txalo bat! Jundetako ordezkari antolaguntzako kide, behon deizuela guztioi. Eta azken txalo honekin, hementxe legaz